Mikel Izagirrek sortu zuen 2012an, Errenterian, bere herrian, sumatu zuen, falta asko zeudela kirol egokituko munduan, bai haur eta gazteekin eta bai helduekin. Gure helburu nagusietako bat inklusioa lortzea izango litzateke. Gure jardueretan dibertsitate funtzionala duten haur edo gazteek parte hartzea, baino dibertsitate funtzionala ez duten haur eta gazteek ere denok batera ekintza berdinetan parte hartzea. Kirola, aisialdia, osasuna eta formakuntza sustatzea gure erabiltzaileen artean. Bi alderdi egongo litzazketeke, haur eta gazteekin egiten ditugun lanak, eskolaz kanpoko orduetan, igeriketa, musikoterapia, teknologia berrietan formakuntza, kirola eta psikomotrizitatea lantzen dute. Nik orain egiten dut piztina, baina lehen egiten nuen piztina estelenetan, mindara mindi dela pixka bat erlazionatuta informatika dakagula, egiten dugula. Eta orduan, ondo dago, zeren nola ikasten dituzu gauza asko ez dituzu gainoiz ikasi. Eta helduekin euskal pilota egokituko eskola bat dugu, eta pilotariak bai gurpildunalkietan eta bai zutik entrenamenduak egite dituzte. Eta gero baita ere txapelketetan parte hartzen dute, gurpildunalkietan palan jolastea ikustea eta zutiko jendea biak batera oso erakustaldi polita da, ez? Eta hor bai inklusioa lortzen dugula. Haur eta gazteentzat ere indar programa sortu genuen, eta hor eskurtsio pila bat egite dituzte. Aisialdiko eskurtsioak ondo pasatzeko eta denok batera gozatzeko ekintza ezberdinetan. Uraren astea dala pixka bat piztina eta ginkana gauz horiek, eta gero naturaren astea. Uda honetan egin genuen gauz bat dala, egun batean, kirolaren egun batean, egin genuen pixka bat kirola eta urako erlazionatutako zerbaitela arrauna. Gure helburua izango litzateke mindara ez existitzea, eta aurre hauek beraien eskoletan, beraien betiko lagunekin eta bere gelakoekin kirola burutza izango litzateke. Hori da mindara, pixka bat zerbait erlazionatutakoa zure bihotzari.